Estimulu bisualez jositako mundu honetan, milaka mezu komertzial ikusten ditugu egunero. Kaleko publizitate originala izatea ia da ez da luxu bat, behar estrategiko bat baizik. Publizitate panelak segundo gutxi batzuez arreta lortzeko lehiatzen dira. Ikuslea mugimenduan egon ohi da. Gidatzen, ibiltzen, semaforo batean zain edo garraio publikoko leihotik arreta handiri jarri gabe begira. Testuinguru horretan, errutina bisualetik kanpo dagoenak bakarrik erakartzen du ikuslearen begirada, eta originaltasuna ezinbestekoa da horretarako. Panel original batek ez du produktu bat erakusten bakarrik, bat-bateko esperientzia bat sortzen du. Paneletan perspektibarekin jolasten da. 3 dimentsiotako elementuak integratzen dira. Kaleko elementuekin interakzioa dago, edo umorea espero ez den modu batean erabiltzen da. Ohiko patroia usteak funtsezko prozesu kognitibo bat aktibatzen du, ez ustea. Zerbaitek harritzen gaituenean, garunak dopamina askatzen du. Arreta handitzen da eta memoria hobetzen da, hau da, hobeto gogoratzen dugu. Bestalde, originaltasunak zeresana ematen du. Sormenez egindako pieza batek espazio fisikoa gainditzeko eta sare sozialetan partekatua izateko ahalmena dauka. Horrela, panelek euskarri estatiko izateari uzten diote eta amplifikadore digital bihurtzen dira. Inpaktua dagoeneko ez da jendearen iritzien bidez bakarrik neurtzen, baizik eta interakzioaren, biraltasunaren eta marka eraikuntzaren bidez. Hala ere, originala izateak ez du konplexua izatea esan nahi. Kaleko publizitatean gainera, sinpletasuna funtsezkoa da. Mezu argi bat, irudi boteretsu bat eta sormenez pentsatutako kontzeptu indartsu bat, gehiegi kargatutako diseinu bat baino eraginkorragoak izaten dira. Ideia nagusi indartsu bat aurkitzea, ideia hori modu bisualki apurtzaileen adieraztea eta segundo gutxitan ulertzeko modukoa izatea da gakoa. Gainera, originaltasunak marka identitatea indartzen du. Kanpainetan berrikuntzak egitera ausartzen diren enpresek, lidergo, konfiantza eta desberdintzapen irudi bat proiektatzen dute. Proposamen generikoak aldiz, hiriko paisaian desagertzen dira eta lehiakor izateari uzten diote. Publizitateak ikuslearen duen eragina ez da arrazionala bakarrik. Emozionala ere bada. Panel burutsu batek, barrea, jakinmina edo miresmena eragin dezake, eta hausnarrarazteko ahalmena ere izan dezake. Marka batek emozioekin konektatzea lortzen duenean, iragarle soil bat izateari uzten dio eta pertsonen eguneroko esperientziaren parte bihurtzen da. Labur esan da, publizitate panelen originaltasuna alderdi estetikotik haratago doa. Arreta bereganatzeko, gogoratzeko, zeresana emateko eta marka indartzeko tresna estrategiko bat da. Denek ikusiak izan nahi duten ingurune honetan, desberdinak izaten ausartzen direnek bakarrik lortzen dute gogoratuak izatea.